Edertasunak guzti hartzean, dena astun dena zama, begirada etorkizunean. Apurtu nahi, beldurtuko ez bai. Stop tripulaciones. Zirenak gauean gaur ez erraztuta gara munik ez azuitza. Hogei segundu. Bueno, ikusten dozuen modure, neskan Bizkaiko txapelkotila martxan da gau, eta lehen esan modure, lehenengo kaletik, elantxobe, dou jokun, bigarrenetik, izuntza, hirugarren kaletik, deustuko neskak, laugarrenetik, Portugalete, eta bosgarreneko kaletik, geure neskak, ondarruko neskak. Lehen esan dago modure, hiru mailatan jokatzen da txapelketa hau neskan absolutu esango duke dela, gero juvenil mailan mutilak jokatuko dabe Bermeok, Deustuk, Kaiku, Raspas eta Portugaletek, eta hirugarren eta azken tandan mutil nagusiak absolutu mutilak jokatuko dabe Bermeok lehenengo kaletik, Izuntzak bigarrenetik, Kaikuk hirugarrenetik, Zierbenak laugarrenetik eta Ondarruk bosgarrenetik. Naizena zer den ez dakitu, zuganan zabalbi esku, bakean edo minaren urdan. Orain zer, atea itxi ez bestatzen. Haizea mintzo da, horman zehar, mezu badakar, mezu badakar. Nahi da, ama
Arroa sutan lehioratu da, lehioratu da. Los tiempos de esta primera ciudadela, el Anchobek, lau hogeitamabi, 4:32. Izuntza, lau hogeitamazazpi, 4:37. Deustu, iru berrogeita amazortzi, 3:58. Portugalete, iru berrogeita amasei, 3:56. Ondarru, lau 0 4:03. Denborari so hastiaren zai, erloju horratzak gelditzean nahi. Joan taban ator, hutsik ta hase, besoak luze esperoan zaude. Konta idazu dantzan, hitzik gabe esan. Korapioen amatxartetik nazazu jeitsi esnatu arazi. Askatuz libratu, berreskuratu, zatiak osatu, ekaitza baretu. Konta idatzu dantzan, hitzik gabe esan. Begiradaz eman, erritmodun pauso ez, atzean utziz denbora. Hasi daigun bidaia, mugaren ertzetik, oreka dezifratuz, gabiltza biraka. Korapioen amatxartetik, nazazu jeitsi esnatu arazi. Askatuz libratu, berreskuratu, zatiak osatu, ekaitza baretu. Konta idatzu dantzan,
Hirugarren, Ziabogako denbora, tiempos de esta segunda Ziaboga. El Antxobe, bederatzi, 23, 9-23. Izuntza, bederatzi, 31, 9-31. Deustu, sortzi, 0-sortzi, 8-0-8. Portugalete, sortzi, 0-5, 8-0-5. Eta Ondarru, sortzi, 22, 8-22. Arriba de mano escura, arriba de eskuetan mendeak sentitzeko, gurantza asia egiteko. Bebea mamua bizala, osinik bultzeneko animalia itxua. Bidai honetan hiotzen gidari zaitudana, eta zauri urtzen garen enean azaleratzen. Arroien azken artekartean zauri urtzen eta neizaten. Zimurretan bildu ditu zure musu eta mezuetan esan. Gorako bidaia honetan mapa ditudanak, eta zauri urtzen garen enean azaleratzen. Arroien azken artekartean guri egozten. Zauri urtzen eta uneizaten. Hirugarren eta azken Ziabogako denporak, tiempos de esta tercera y última Ziaboga. El Antxobe, 14, 50, 14-50. Izuntza, 14, 14-56. Deustu, 12, 29.
Portugalete, 12-29, 12-29. Eta Ondarru, 13-03, 13-03. Ikusten duzu modure denbora bardine. Marka dabe, irugarren ziabogan, Portugaletek eta Deustu, baina honesalik Deustuko neskatatu zela aurri hartute. Zure soinuak hitzak dira, bihurtu keinuak laztanak esaldiz. Apaindu txikia handira zure hautan, ilunargi bihurtu zinstante, zure negarra, gure mina, irria bizitzaren sugarra, etorri hurbildu, zatoz nigana. Itxitzazu begi handi hoiek, laztana, kolorezko lekuetaragin. Eta aipamen berezi bat, azkaneko koluzin gero datoz Ondarru eta Izuntzako neskak, eta esan berdu, aurten lehenengo aldiz, Zikautxo Learti bai izenin, Izuntzako eta Ondarruko neskak batea traineruaz urtengo da bela denboraldiz etxea, beraz, txalo bero bat eurak urreatzen juten dizenin, eta txalo bero bat zelanez, Bizkaiko txapelketi jokatzen da zen, trainerila honei bizoi, Deustu eta Portugalete, hau paneskak. Haupa neskak, ikusten dozo modura eskaneko guluzin Deustu izan da, aurri hartu da bena. Eta hirugarren postu lordatoz bosgarren kaletik, Etxeko neskak, Ondarruko neskak, txalo bero bat eurai be, haupa neskak. Kurutze gorria, mesedez, hurbildu Portugaleteko trainerillara. Kurutze gorria, mesedez, hurbildu trainerilla hori ontara, Portugaleten trainerillara. Eta hor da, Azkanengo koparadak emoten, Ondarrutarrak, haupa neskak. Haupa neskak. Entzun, neskak, Deustu pesajera, mesedez. Embarcación de Deusto a pesaje. Eta bere ikusten duz hurbiltzen, Izuntzako neskak. Eta elantxo dugu behamen, barruko kaletik. Haupa neskak. Haupa, txalo bero bat. Elantxoe eta Izuntzako neskai. Haupa neskak. Haupa. Bizkaiko txapelketako finala irabazi da benak. Zorizuna, haupa duzu.